Bueno, ni Malen Arantzabal naiz, Nafarroako Orkestra Sinfonikoan biolina jotzen dut. Eta, Nafarroako Orkestra Sinfonikoa, Nafarroako orkestra ofiziala da, erakunde publikoa gara, Nafarroako gobernua finantziatutakoa, eta 2016tik bihurtu ginen fundazio publikoa, zen nahi dut, orain Baluarte Fundazioko parte gara. Eta bai, gure orkestra, zuk esan duzun bezala, Espainiako zaharrena da, eta sortu zuen Pablo Sarasate biolinjoleak, biolinjole oso famatu eta konpositorea oso famatu izan zen, Iruñan jaio zen, Iruñakoa zen bera. Eta, berak sortu zuen, baina, lehenengo, hasieran zen orkestra bat, zen talde txiki bat, musikari talde txiki bat, batez ere igual lagunak, ezagunak, elkartzen zirenak jotzeko, batez ere, San Ferminetan, eta horrela bera Parisen bizi zen, eta etortzen zenan ona jaietan eta San Ferminetan, elkartzen ziren, musika jotzera, eta horrela sortu zen 1879an uste dut. Talde txiki bat izatetik, orain pasatu da, urteak pasatu dira, eta orain bihurtu da talde txiki hori gaur egun den Orkestra Sinfonikoa. Bai, 2022ko udatik daukagu zuzendari titular berria, Perri So, eta egia esan ilusio handiz hasi dugu etapa berri hau, oso gustoko dugu zuzendari hau. Ja ezagutu genuen, pasadan urteetan bi aldiz etorri zen gurekin zuzendari bezala jotzera, zuzendari gonbidatu bezala, eta egia esan asko gustatu zitzaigun, eta gainera zuzendari bikaina izateaz aparte, oso pertsona gertua da, oso eskuzabala, ez dakit, eta guretzat ohore handia da bera gurekin egotea, eta uste dut, denboraldi dezente ditugu berarekin lan egiteko, elkar ezagutzeko, musika egiteko, eta uste dut orkestraren honen aterako duela. Izango gara 50 kide gutxi gora bera. Instrumenta askokoak, azkenean orkestra sinfoniko bat osatzen dituen instrumentoak, dira harizko instrumentoak, haizezko instrumentoak, perkusioa, denetarik. Jatorria, bagaude hemengoa garenak, baina gero ere kanpotarrak ere badaude dezente. Nik uste dut gehienak Europatik, Europako herrialdetatik etorritakoak direla. Frantzia, Italia, Polonia, Eta gero, gure lanarez hitz egiten ipintzen bagara, esan aldizut, gure lan bakarra dela, eta gainera dedikazio osoa behar duela. Egia da, musikaria izatea, musika ikastea txikitatik egin behar den, normalean egiten den zerbait izaten dela. Nik adibidez 7 urtekin hasi nintzen, barkatu ikutu dut mikroa. Zerbait gertatzen da mikroa. Bale, bestela, barkatu, ikutu dut. Bale. Orduan hasiko naiz berriro. Bai, espada. Edo azken esaldia. Azken esaldia hortik? Ni adibidez 7 urterekin. Bai, nik adibidez 7 urterekin hasi nintzen biolina jotzen, eta gure ikasketa egia esan ez da inoiz bukatzen, gure ikasketa bizitza guztian mantentzen da eta etengabea da. Guk beti egon behar gara en forma esaten dena, kirolari bat bezala beti egon behar dela prest, en forma, gure lana horrelakoa da. Adibidez gu, oporrak ditugu, oporrak ditugu, asteburuak eukitzen ditugu, baina beti egon behar gara, asteburuetan adibidez guk ostiral batean kontzertu bat bukatzen dugu, eta asteburuan, hasi behar zara prestatzen urrengo astean joko ditugun kontzertuen piezak, Horregatik esaten dut, dedikazio osoa behar dela lan honetarako, baina egia esan, bestalde batetik ere guretzat oso aurro gaude, hainbeste maite dugun horretan jardutea. Orkestraren parte izateko prozesua, gogorra da, gogorra eta zaila. Azkenean, orkestrak badituzte, badaude web horri batzuk, non ikusi aldituzun munduko orkestretan, ze orkestretan daude plaza bakanteak edo, ez? Eta, oposizioak bezalakoak dira, oposizio antzekoak dira, ateratzen dira plaza horiek, publiko egiten dira, bai estatu mailan eta estatu mailatik kanpo, eta plaza horiek ateratzen dira eta aurkeztu alda mundu guztiko jendea, ez? Eta kontutan hartzeko adibidez, plaza bakarra batentzako batzuetan etorri aldira 50, 80, 100 hautagai, bai. Eta gero audizio horietan egoten dira etapa ezberdinak. Eta exigentzia maila oso altua da, egia esan. Eta joan behar zara etapa horiek gainditzen,
finalera heldu arte, eta bai, nahiko audizio izaten dira nahiko zailak, ze presentatzen da jende asko, eta bai. Eta batzuetan, hori, begon bat baino gehiago erauten dute froga horiek ere bai. Ni sartu nintzen, nik 18 urte daramat orkestran, sartu nintzenean, nahiko gaztea, 23 urtekin sartu nintzen, eta bizi izan nuen oso pozik, azkenean ikasten ari zara, froga, audizio bat dagoenean, eta lortzea, plaza bat lortzea azkenean orkestan, beti suposatzen du poza, ez? Niretzat behintzat hori horrela izan zen. Eta bai, suerte handia daukadala uste dut. Beraz, bai, nik oso pozik bizi naiz, orkestra parte izateaz. Bai, gure orkestra badauka arlo sozialean dago Nafarroa Sinfonikoa, eta bere helburua da Nafarroako toki eta herri txiki guztietara musika sinfonikoa ailegatzea, heltzea, disfrutatzea, ez bakarrik Iruñan, baizik eta Nafarroako toki guztietara. Eta edukazio arloan ere, guretzat oso garrantzitsua da ere umeengan eta gazteengan ere musika klasikoa modu aktibo batean eurei heltzea, ez? Kontzertuetara etortzea, azkenean guretzat garrantzitsua da. Ze, ume horiek etorkizunean, gure publikoa izan aldira, edo zergaitik ez, musikariak izan aldira, ez? Orduan, bai. Eta badaukagu ere bai gure programazioan, badauzkagu kontzertu eskolarrak, esaten zaizkio. Eskola ezberdinetatik etortzen dira ikasleak, eta izaten da kontzertu bat umeentzat egina, batzuetan kontatzen da istorio bat, eta horrela. Gero baditugu ere bai, entsaio batzuk egiten ditugu publikoak, batez ere horretara etortzen dira gazteak. Nik uste dut Nafarroako publikoa, igual gehiago Iruñako publikoa dela nahiko klasikoa, ez? Musika klasikoaren, atseginago ditu musika klasikoak, klasikoko piezak. Adibidez, kontzerturen batean jo badugu obra modernu bat edo kontemporaneo bat, igual somatu izan dugu eurak nahiago dituztela musika klasikoko piezak, betikoak, ez dakit nola esan. Gazteak ikusten ditugu batez ere igual lehengo lerroetan nik uste du, hori da nire ikuspegia, nik uste dut igual direla ikasten ari diren gazteak kontserbatorioan edo, ipintzen dira normalean, lehengo filetan, eta baina gazteak ikusten dira, gero, segun eta ze kontzertu den, igual ez da berdina zikloko kontzertu bat, edo ez dakit, pelikulen musikako kontzertu bat, ez? Publikoa, igual aldatu egiten da. Baina, nik uste dut jende gazteare gure kontzertuetara etortzen dela. Ez dakit, adibidez, orain etorri zait burura, pasadan urtean egin genuen Star Warseko kontzertu bat, Star Warseko pelikulen musikaren kontzertu bat, eta, klaro, igartzen zen, ez? Han zegoen jendea, batez ere ziren jende gaztea, batzuk ere, jantzita, ez dakit zer, frikiak pixkat, ez? Eta, klaro, gure zikloko kontzertuetan, ez dago horrelako publikorik. Igual, egia da, gure zikloko kontzertuetan, pertsona igual nagusiagoak direla edo klasikoagoak, hori esan nahi nuen, ikusten dela desberdintasuna. Guk batez ere gure zikloko kontzertuetan, Baluarten eta bar, jotzen dugu musika klasikoa, barrokotik 21. mendera doan musika klasikoa. Baina hortaz aparte ere jotzen ditugu operak, zarzuela, gala lirikoak ere. Orduan, nahiko aberatsa da uste dut gu jotzen dugun programazioa, eta zuk esan duzu bezala, egin ditugu proiektu desente pelikula soinu, ezakit nola esaten den, soinu bandak grabatzen. Proiektu desente egin ditugu Fernando Velázquezekin, eta hain zuzen ere, berak egin duen azkenengo pelikula, Los renglones torcidos de Dios, orain dela gutxi zinematan egon dena, goietara nominatua dago. Orduan, guretzat ere, ilusioa egin digu, ez? Eta justo orain, egun batzu barru ere urtengo da beste pelikula bat berarena Inspektor San deitzen da, Marrazki bizidunetakoa, hori ere guk ere grabatu dugu, beraz, ondo, polita da. Azkenean txip aldaketa da pixka bat, ez? Klasikotik urtetzen zara eta, pelikula grabatzera, ondo datorkigu pixka aldatzea. Nik etorkizunari begira desiatzen diot orkestari, eta munduko orkesta guztiei, ez beti eukitzea publikoa beti beharrezkoa dela, eta beti, naiz eta mundua aldatzen ari den, eta horreri, zuk esan duzu bezala, egin behar diogula aurre, eta jakin publikoak zer atsegin duen edo zer ez,
baina beti publikoa eukitzea guretzat ezinbestekoa da. Bera gabe, azkenean gure lana, eta etorkizunari begira hori nahiko nuke. Ez galtzea, publikoarik ez galtzea. Eta gero, orkestraren erreleboa, igual gazteengan daukagu, eta guk gure partez, orkestrak baduka konbenio bat Nafarroako, Iruñako kontserbatorioarekin, eta egiten ditugu, proiektu bat behintzat urtean Nafarroako egunean, abenduak 3, egiten dugu kontzertu instituzional bat, eta aprobetxatzen dugu eta inbitatu egiten ditugu Nafarroako kontserbatorioko ikasleak gurekin jotzera. Beraiek ere, uste dut, beraientzat ere aberasgarria dela, orkestra batekin jotzea eta esperientzi hori eukitzea. Eta, beraiek dira azken finean, etorkizunerako prestatuko diren musikariak.